Eguardi ondan hori, udazkenian planifikazioa, antolakuntza, etxeko erosketa osasuntsu bat iteko, nondik hasiko gara. Gaur horregi buruz ingu berba. Animaik ezarai? Asteko erosketa osasuntsua. Nondik hasiko gara. Hasiko gara planifikaiten, antolaketan eta asteko menua organizaiten. Hori da lehenengo pausua. Gero, biztasotxo botako xau, despentziari, hotzgailuari eta izozgailuari. Zer dakun jakiteko. Hirugarren pausua, hasi gara etiketak azterketan. Etiketak dira, produktuan NA. Eta horretarako, lupi hartuko eta irakurri ingu. 5 osagai baino geixo balin badako, ojo, kontuz. Zerrendan hasieran dauena, kantidade geixen dakona da. Eta bukaeran dauena, bustanien dauena, gutxien dakona. Beraz, ze zabiz jaten? Jan bat o produktu bat. Eta argi euki grasa saturatuak. Gantzak esaten dianak, azukarrak eta gatzak ez dia onak gure osasunerako eta umien osasunerako besta. Hortitxek hasiko gora gure erosketa zerrenda antolatzen. Eta bukaketan fateko, listiain ju eta oso garrantzitsua autozaintza. Nola noia erosketak itea. Goziak, azarre, egarrixak, horrei danak kontuan hartuko ju. Hori behin injadakun lana da, eta hasiko gara plater osasuntsua erosketa osasuntsu baten bihurtzen. Berdin. Plater osasuntsuan erdixa zer izango dira barazkiak eta frutak. Eta hemendako zu aurrekaldian garaiko udazkeneko barazki eta frutak. Oina salorak, asak, koliflorak. Horreiteko pila badaku, ezta? Horreik ezin dira falta. Berdin doz, freskuan, kontzerban, izostuta, baina betik izan bidea protagonistak. Erosketa karruan laurdena proteinak, arrautzak, gaztaia, esnekiak, jogurra, aragi apurtxo bat, garaiko arrainak, txikitsuak, balorien jarriko ditu. Eta gero, zereal bat, gure ogisa, hori bai, ez ahaztu kakao apurtxo bat, kanelia horre onbia dela, goxatu ikendozkun plateretan horrek parte hartu bidaue. Eta gero hemen ideiatxo batzukin ator, kombinazinotxo batzuk. Hotzgailuan egon bidea oinarrizko batzuk. Eta horrein hartien dauz barazki kremak, entxaladak eta aurrez prestatutako botilatan eukigeken saldak. Hemen txedako ze barazki krema bat eta txitxiroiakin nilako entxaladatxo bat. Eta izako plan politia lekalia jateko beste modu bat, azkarra, Joseba, beste aukeratxo bat, entxalada bat eta dilista batzuk betik arroz apurtxo batekin. Eta faixari begira, barazki batzuk vaporera inja eta arrautza batzuk, arrautzari be erreparatu ingo xau eta kalidadekoak hartuku, nola ondia horreik, nola elikatu dia, importantia da. Eta bukaketan fateko, koloredun barazki koloretsuak kalabaza, azenario krema horrek oso importantia dira udazkenian, akordau, posik egoteko tristeantzien gabiz da, eta lekaliakin gertatuteko hamburguesa batzuk. Lagundu inbiako zuen, Joseba, apurtxo bat horretan, eta bukaketako porrusalda bat eta arraina patatatxo batzuk. Hoixene proposamena, ze pentsa usatzue? Ikusi dozue, zure zaintza o etxekuan zaintza ikia guragu, ze garrantzitsua dan planifikazioa eta antolakuntza. Udazkeneko zerrenda egoki bat eukitia garaiko produktuakin. Beraz, edo zertarako hemen txen hau, oinatin, Amaia Nutrizioa. Hurrengo arte.